Izaki miragarriz, betetako mundu, ingelesa behartzala, hemen euskaldundu. Juan Gartziak sukalde hortan iardundu, eta guk pintzelanak egingo ditugu. Bertsolariak ohiko dugu, gure rimak estutzea, ta esan nahiaren bidetara makurtzea, Itzultzaileak ez du gogoko, obratatik urruntzea, obsesioa bihurtzen zaio, lehen zentzua zentzutzea, langintzaren gurutzea, joan etorri, horixe da itzultzea. Joan etorri, horixe da itzultzea. Beren agurrarekin hasi gara, kalifikatuko ez dugun, izenik emango ez diogun saio honetara. Azkenean oso ondo zertara dote gatozen, bertso saio batera, itzulpen saio batera, inguru batera, gauza bat baino gehiago aipatuko dira hemen, gertatuko dira gaurkoan hemen. Niri dagokit gure gonbidatuak, gure protagonistak, zuei aurkeztea lagun baden. Jon Martin Oiartzuaga, Miren Ibarluzea, Mugiarra Bizkaitarra opera, eta hirugarren protagonista handia, Juan Gartzia, zure leku hartuko bazen, nik ere egin eman diat, ekarri ditut bi laguntzaile, bat egin ikusten dezue, ni jatorraren zera, batek guil ditu dit, baina, bizkan nazte bada, ez da travestismo bat, ez? Persolari jarri dugu, Shakespeare eta beraz pizkat euskal mundu behar ditzake. Eder arau, berriz zintezke zartu ostean, odol bero hartan zeure ostean. Ajustatu du neurri horretara eta gainea errima jarri izi. Binaka, jatorrizkoan etzeudera. Hori, noski hemen itzulpenaren teorizatzaileak esango dute gehitzea dela. Baina hemen entzuteko atsegina izango da. Iruditzen zitzaidan hemen baldin banean idazleen aldian eta bestaldian izan zitekeela nik metrika eta errimen aldetik aportatu nezakenagatik eta ez itzultzaile aldetik. Zutitu zaitez Demetrioarin. Gizon honek du baimena lor, jakin, ezkontzeko nire alabarekin. Niretzat helbururik importantena zen errez iristea, antzerkiaren lehenengo legea, hori da, bertsotan bezala papatian da, eta orduan segitu egin behar da kontu hori nire ustez importanteena. Hementxe ditugu, Hermia, alaba, eta Teseo, dukea, nola segitzen duen kontu hor, erioz mehatxupean dago. Nere alabarekin ezin dut konpondu, neronek agintzen dut, norekin ezkondu. Gizon hori baduzu, hainbat maite minez, zoaz ba eta zuzen.
zeu, eskondu eizaitez, eskondu eizaitez. Nik ere berarekin ezkondu nahi nuen, baina alabarentzat gustatzen zait gehien. Esatea erraz da, diozuzuk berez, zuri asko gustatu, ta niri baterez. Baina lege zaharrak agintzen du aizu, eta denborarekin gustatuko zaizu. Lege zaharren mende, daukagu herria, zuzeu jauntzoa zara, egizu berria. Legeak aldatzea, nolako trantzea, ez alda errexeago, alabaldatzea. Nahiago monja sartu, zein betiko lotan, gizon horri hile bat, ezukitzekotan. Ez du errespetatu, ez ezkontzea xede, baina maite mindu da, jainkoakin ere. Jainkoa heldu leike, unean bertara, eta eramango nau, ni basoetara. Bueno, hau primizia absoluto izan da, gutxi zeate, baina aukeratuak. Eta, bueno, vale.